Bueno, ez da nik ez dute deus bereziki prestatzen, zen ikusi gabe pixka zein den kontestua eta nola zer izan daiteken egokiena, zuk entzun zenuen elkarrizketa batan Xoroxin irratian, eta bai bertara jo nuen nik, ez beraiek nire gana, Euskal Komunikabideen parte gara gu ere, bai Xoroxin irratian, baztanen dugu Xaloa Telebista, bastan bidazo aldean dago Txipitxapaldizkaria, eta orduan ja martxoan, eta martxoa baino lehenago, hau hasi zela itxinan, eta nik ja abeltzaintzatik ere jarraitzen nion zoonosiaren gaiari ez. Orduan, gu txikitatik baserrian aberekin hasi gara, eta harremana izan dugu beti haiekin, eta albaiteroaren figura horre egon da, beti egon da albaiteroa, eta albaiteroa abeltzantzan beti da persona bat jeringa batekin antibiotikoa emango diona aberearen gaixoari ez. Ikusi ditugu animale asko hiltzen, erreakzioagatik, penizilaren erreakzioagatik, nik uste ditut ardiak hiltzen, ziztatu eta ez badiozu antidoto ematen, eta erreakzioagatik, batzuk dira bai ardiak hiltzen, bai behiak hiltzen. Hoi era abeltzaina da, eta jakinen du, etxean hiltzen, penizilina, karo, orduan erabiltzen ziren antibiotikoen espektroa gu beti esaten genion penizilina. Penizilina eman, eta ikusi izan dugu, gehien bat albaiteroa asoziatzen zen, partoko arazoak izaten ziren haunitzetan, eta horretan laguntzera etortzen zen, eta bar. Bueno, baina nik erabaki nuenean abeltzantza ekologikoan hastea, azkenean ikusten zen arroltzen merkatua edo eskaera bazagola, arroltze ekologikoena, Nafarroan ere ez, bazegoela, Iruñera etortzen zen arroltze ekologiko gehiena kanpotik heldu zela, eta nik baserrian aita eritu zen, jubilatu zen, amaren izenera pasatu zen, eta gero ama jubilatzen altzenean, egiten almen nik proiektu bat. Garai horretan genituen haragitako behiak, eta bideragarritasuna emateko baserriari oiluen aldeko apostua egin nuen. Orduan bertze animali bat diferentea da. Diferentea neurri batean, animale guziek denek gu barne baditu gauzak amankomunean eta gero berezitasunak ere bai ez. Eta gero nekazaritza edo abeltzaintza ekologikoan hasi ezkero, harremanetan hasi nintzen albaitero zar bat homeopatia erabiltzen animaliekin, eta berak esaten zidan, azkenean, gauza bat importantea da, zuk inbiar duzuna da animaliekin egon eta obserbatu ez. Azkenean, eta horrek erakusten dizu, azkenean arazo gehienen erantzuna, edo arazio haunitzen erantzuna, zure baitan dagoela, ez? Edo zuk bilatzen alduzula, edo laguntzakin, baina zuk bilatzen alduzula, ez? Orduan, karo, osasun gintzan importantea da, eta homeopatian ere, diagnostikoan asmatzea. Karo, zuk ez balin badakidu, karo, gertatzen dena da, aberetan ere, personetan bezala, sintomak ez direla oso adierazgarriak gauza konkreto baten, eritasun konkreto batenak. Eta hori pasatzen da animaliekin, eta pasatzen da medikuntzan. Zuk gaixo zaude, eta hori eman nahi balin bazaio ikuspegi ersi bat, sekulan ez da asmatzen. Sintomak nahiko antzekoak dira kasu haunitzetan. Orduan, klaro, haunitzaldiz, albaiteroaren gana joz,
gaixo dagoen abere batekin, arek badakigu zer emango dizun. Emango dizu animali hori desparezitatzeko zerbait, emango dizu inflamazioa jeisteko bertze zerbait, eta emango dizu infekzioa gainditzeko bertze zerbait, ez? Eta unitzaldiz da, abere hori ez duzula zaindu, ez duzula ongi elikatu, eta ez gara oinarrietara abiatzen, ez? Animali hori ez dago indu zainduta, orduan alferrikakoa dira, desparasitatzeak, alferrikakoa dira antiinflamatorioak eta alferrikakoa dira antibiotikoak, ez? Eta, bueno, olioekin hasi ezkero eta ja, berehala esumatu nuen abelazkuntzan dagoen medizinak eta osasuna saltu den beldurraren estrategia. Eta orduan ja, abelazkuntzan gu, abereak hazten ari garenak, gara elikagaiak sortzen ditugu, ez? Eta orduan, gure sartzen diguten beldurra zein da? Kontu zibili, zure elikagaiek jendia gaixotzen aldute eta zuzara horren arduraduna, ez? Eta orduan, ja, beldur hori sartzen dizute, eta ja hasten zara, bateren naturala ez den abelazkuntza batean lanean, ez? Kontua da, zure arroltzekin kutsatzen balin bada norbait, ze gaitza izaten alda horrekin lotua, salmonella. Orduan, guri behartzen dakute, esplikatuko dizuet pixka bat nebaduzen nola, salmonella horrekin, ja, prozeso batean sartzea. Prozeso batean sartzea. Esnearekin, esne gordinarekin lan egiten duena, ze arazoa dago? Listeria. Eta ja, horrekin lanean nahi denean, ja, jartzen dizute, beti, medizina honek jartzen dizu mikrobio bat, eta esate dizute, mikrobio hori arriskutsua izan daitekenez, eta zu izan daitezkenez horren arduraduna, behar dituzu neurri hauek hartu, eta ez sartu gara ja sistema abelazkuna, eta ja da sistema perverso batean, ez? Orduan, adibidez, noiz sartu zen salmonellaren historia hegaztien hazkuntzan. Hori sartu zen mende honen hasieran, eta Espainiako estatuak esportatzen zituen arroltze soberakinak Europako iparraldera, ez? Eta joaten ziren Granjas Bailon, Zaragozan metatzen zenan, eta hori joaten zen industriara. Guk saltzen ditugunak katalogatuta daude osasun ikuspegitik arraultza freskoak edo klasea, eta konsumo zuzenerako erabiltzen ez direnak dira, industriarako erabiltzen direnak dira klase B, ez dira arraultza freskoak, ez? Eta horren joaten ziren trailerrak Europako iparraldera, hango industriarako, badakizue, arroltzekin egiten den boieria guzia, pasteleri guzia, eta orduan esportazio horrek kalte egiten zion bertako bertze ekoizle batzuen interesei, eta orduan erabilitzuten salmonellaren aitzakia. Hau da, arraultza horiek salmonellakin kontaminatua daude, hau da, hor ikusten da, arrazoi komerzial bat, berez zientziatik deus ikustekorik ez dena, gainera gaur zientzia oso hitz tramposoa da, zientzia erabiltzen da manipulaziorako baten bat, ez? Eta orden behartu zuten Estatu Espainiarra salmonella kontrolak egitera, eta beraz, hegaztiekin lan egiten zuten guziei kontrol horiek egitera, ez? Honez gain, esan behar dizuet, ja, itzinetik, ja, albaitaritzaren historia, nik esaten dut, orain ikusitakoa ikusita, abelazkuntza izorratu zutela albaitaritza fakultateek. Eta nekazaritza izorratu zutela ingeniero agronomoen fakultateek. Hau da, jakintza unibertsitateek izorratu dute produktibismoaren izenean, eta zientziaren izenean, ez? Eta hegaztiak pentsazazue, ja, zer bihurtu den abelazkuntza gaur egun, eta ze kontraesanak dituen
zientziak berak, baina pentsazazuen nik esaten dizuet salmonelaren asunto hau, baina gure, badakizue, ume sortu berri bati zenbat xerto jartzen dizkioten, ez da? Eta karo, zenbat xerto jartzen dizkioten, berdin da hegaztietan. Hegaztietan ja, xitoa sortu gabe dagonean, arraultzan berean ja jartzen dira xerto batzuk. Eta daude sekulako gaixotasun pilendako jarritako txertoak. Karo, ni orain dakitenaz, xertoen inguruan, ni orain dakitena, jendearen dako, ze oinarri duten, nik esaten dut, ze oinarri dute aberei ematen zaien xertoak. Zer gertatzen da gaur egun? Abelazkuntzak hartu duela genetikaren bidea, beraz, linea genetikoak markatzen dira abere guztiendako produktibismoa bilatuz, arrazak hibridatu dira, arraza naturalak desagertu dira, eta gaixotasunak eta estandarizatu dira, ez? Beraz, sistema produktibo batek sortu ditu gaixotasun batzuk, eta albaitaritza oinarritzen da gaixotasun horiendako medikamentoak eta xertoak sortzen, ez? Kontatzen ari naizena da, ze paralelismoa dagoen jendearen medizinan eta animalien medizinan. Eta nik esaten dut, hau nola garatu zen? Adibidea... Bai. Orduan, guk aurkitzen dugu, ja hoi dena dago legez markatua, ez? Eta esaten dut, orduan noren eskutan dago abelazkuntza gehiena produktibismoan oinarritu dago, eta zer ihes egiten du hortik. Esan daiteke, hegazti egintza, ja erran dezakun globalizatua, uniformizatua dago, eta linea genetikoak segitzen dute, ingenieria genetikoa segitzen dute, eta hor dago, sektorea bat dago, haragitako erabiltzen diren hegaztiak, hor dago, arraultzetarako erabiltzen diren hegaztiak, eta hor daude, txerri aztegi guztiak, hori da gehien industrializatuarena, edo txerriena, eta esnerako ekoizten duten behiak. Non mantentzen da genetika naturala oraindik? Hau da, hori dena, esanten dizuen den hori, nahiko, ja industrializatu, libratzen da, ardien sektorea, neurondi bateak, mantentzen direnean arrazak mantentzen dira, eta hor daude jatorrizko izendapenak, hemen dugu latxa, beste toki batzutan bertze arraza batzuk, behien razak mantentzen dira, behien razak, eta, hauntzak ere bai. Ez direnak hainbeste industrializatu edo lurrarekin lotura gehiago dute belar jarreleak direlakoz, eta mendietan bizi direlakoz, eta behorren kasua ere hori da. Behiak batez ere esnetako behiak, bai, esnetako behiaren genetikaia da, horrek zesan nahi du. Bai, hoi dira Suiza parda alpinak, eta dira raza mistoa, aragitan. Hau zesan nahi du, ez da pixka bat ikusteko. Kapital berak, eurenak dira medikamentuak. Eurenak dira aberen aztegi linea genetiko guziak.
genetikako. Eta orduen, abeltzantza gehiena gara, haiekin lan egiten ditugun, erran dezagun banko baten sukursalak izango bagina bezala, ez? Baina sistema horretan... Hau nola garatu da? Nola garatu da? Bittor abeltzaina izan da, orain lanean ari da gasnategi batean, eta badaki ongi guk ezagutu ditugu, berak lan egin izan du bertako arrazekin, Euskal Txerriaren arrazak. Hau garatu da, hain zuzen ere, ekonomiaren ikuspegi bat nagusitu zaigulakoz. Eta da, garapena eta aurrerapena. Sektore guzietan. Etengabe. Eta segitzen duena, ze esaten du Urkulluk gaur egun? Garapena zer da? Garapena da digitalizazioa eta horrek ekarri behar duen garapen industriala laugarren iraultza. Beti da hori. Aspalditik beti da hori. Abeltzantzan ere sistema hori izan da beti. Sistema hori izan da batez ere Europako batasuna sortu zenetik. Eta Europako batasuna sortu zen 80ko hamarkadan, eta orduan esan ziguten bertako abeltzainei, zuek sartu behar duzue produzitzera. Bukatu da lehenagoko eredua. Bukatu da 6 behi, 10 behi, egunardi, 6 txerri, ganaderia mistoa oinarrizkoa, hori bukatu da. Orain behar duze espezializatu. Aukeratu bat, edo txerriak, edo ardiak, edo behiak. Ikullo handiak egin eta produzitu. Prezioak etxiko dira, eta zue behar zate profesionalak izan. Azkenean da, sistemak berak kentzen dizu zure erabakitzeko gaitasuna eta autonomia, eta sartzen zara dinamika hortan. Batzuk esaten dute, ez? O progresar o morir, edo dinamika hortan sartu, edo hil, ez? Bueno, hori da pixka bat ikusteko abelazkuntzaren argazki bat, ez? Eta hor, aberen osasuna zeri lotua dagon. Aberen osasuna, adibide simple bat jarriko dizuet. Orokietan, pasatu zen esnebehiako Eusebio, esnebehiak zituen, eta ari zen sistema konbentzionalean. Azkenean lan egiten zuen, eta dirua zen albaiteroendako. Badakizu, albaiteroak inseminazio artifiziala erabiltzen dute, eta zuk behi hobeak izan ditzazun, pagatzen duzu, hazi hori gehiago edo diru gehiago. Berak erabaki zuen, esne ekologikoan sartu behar zuela eta abeltzantza ekologikoan sartu behar zuela. Sistema konbentzionalean, albaiteroen dependientea zen erabat. Denetarako, problemak zituelako, abereak elikatzen direnean, energia gehiegikin, proteina gehiegikin, haien metabolismoa ere kaltetu egiten da, beren bizi itxaropena galtzen da, eta albaiteroaren beharra handitzen da, ez? Eta berak eman zuenean urratsa abeltzantza ekologikora pasatzeko, esan zuen, nire abeltzantzatik albaitariak desagertu ziren. Eta hori esaten dugu guk abeltzen ekologikoak, guk ez dugu albaitari behar. Eta orain esaten dizutenean, adibidez, gaur eguneko eta jende helduek esaten dute, haunitzek, erten dute, eske orain baratzerik ezin da egin erremediorik erabili gabe. Ero belar txarrak ditugunak, belar txarrik ez dago, jende txarra agian. Belar txarrik ez da existitzen, hori da negazionista bezala, ez? Esatea, ez? Belar txarra ez da existitzen. Oraingoek erraten datzute, produktorik gabe, zeren bizi gara produktoen munduan. Beharrak sortzen ditugu, produktuak sortzen ditugu. Hori da industria. Beharra, produktua. Eta esaten dute orain, eske
herbizida erabili gabe ezin da. Eta nola egiten zuten orain dela 50 urte? Nola ezin dela? Zer gertatu da zure buruan, zuk ikusi duzuna ukatzeko. Ez alda gertatzen azkenean mezu bera albaitariak, mezu bera aholkulariak, mezu bera telebistan, egiaren izenean, hainbat aldiz errepikatu zure burmuinak irentsi, eta zuk esaten duzu, ezin da herbizidari gabe, ezin da antibiotikori gabe, ezin da lehenago ez zeuden gauza guzti horiek. Egin gaituzte sistema baten dependienteak, abelazkuntzan ere, eta ja errandakute, funtzionatu behar duzela modu horretan, produktu horiek erabiliz. Eta azkenean, ahantzirazi dakute, lehen albaitero zaharrorek esan zidatena, personen gaitasunak bere autonomia lantzeko, eta bere erabakiak hartzeko, eta bere autoestima lantzeko. Zeren azkenean, abeltza independientea edo persona dependientea hori da sistema honek nahi duena. Urrats bat emateko ez gara kapaz bakarrik egiteko. Behar dugu aholkulari bat, behar dugu ez dakizer, behar dugu auta hura. Eta azkenean ez dakute edo ez du ikasi txikitatik importantena, Eta da, komunidade bat osatzeko, jendarte bat osatzeko, norberatik hasi behar duela, eta persona hori eraiki behar dela txikitatik, eta batez ere erakutsi behar zaiola autonomia lantzen, eta batez ere erakutsi behar zaiola bere bizitzan erabilgarri izango dituen jakituri horiek autonomia hori lantzeko eta autoestima lantzeko, Eta hori importanteagoa da matematikak edo gainerako guztiek izan behar dira horretarako lagungarri. Bueno, itzuliz pixka bat pandemiaren historia honetara, pixka bat. Orduen pixka bat gauzoiek nola funtzionatzen duten ikusita eta gero balin badakigu ekonomiaren dene dugun jakintza bat. Ekonomia ez da adituen gauza. Gure burutik ezabatu behar ditugu adituak. Eta izan behar gara arituak. Aritzen zara, ni ez nahiz aditu ezertan. Ez dakit, zertan, nik ez dakit deustaz, eta denetatik pixka bat, baina orduen adituak kendu behar dugu gure burutik adituak ezertan. Neri aurkezten balin badidate aditua zerbaitetan, ja mesfidantza sortuko dit. Ja zer sartu nahi dit honek, edo zer saldu nahi dit, edo zer nire burmuinaren zer zati jan nahi dit honek. Orduan, ekonomiaren oinarriak dira lehenagoko etxeko andre batean, ama batenak. Ama batenak bere familian ekonomia hori eramaten dakienak. Ekonomia zen jendarte primitiboa txamponik etzuen garaian, baita ekonomia zen. Ekonomia da, azkenean, gizakiarekin batera eta janarekin du lotura eta personen beharrekin du lotura, Orden eztabaida gakoa da ekonomia horren zein diren personen beharrak. Horregatik esaten dute gaur egun elikagaiak direla oinarrizkoak. Horregatik gara sektore primarioa. Garai batean esaten zen personak 3 behar zituela eta hori zen ekonomia. Zen sektore primarioa eta zen elikagaiak, Eta esaten zen, gero gainerako beharrak,
sektore sekundario eta gero zerbitzuak sektore terziarioa, ez? Hau da, zerbitzuak garatu duen ekonomia bat da oinarrizko gauzak eta jatea eta janztea eta gure bizitzeko toki bat eraikitzea eta gero gainerakoak, ez? Lehenago esaten zen, hiru horiek zirela gure ekonomia osoa. Hau da, jateari dedikatzen genion hirutik bat, eren bat, ez? Jatea delakoz osasuna, jateak elikatzen gaituelakoz, eta horrek ematen digulakoz gure bizitzaren osasunaren kalidadea, ez? Neurri handienean. Eta hortan, bazikoan gure ekonomiaren, gure gastuaren zati handiena. Orain esan daiteke, edo dela gutxi esaten zen jazela, 10. Hau da, elikatzeari kendu diogu, beste behar pila bat sortu ditugulakoz. Lehenago, eta hori da ekonomia. Orden garapena esaten digutenean, eta aurrerapena esaten digutenean, adituek, ekonomilariek esaten dute, konsumoa potentziatu. Hau da, gero eta behar gehiago sortu. Horren zer egiten dute farmazeutikak? Farmazeutikak sortu zirenean, behar bada, gaixotasun batzuei erantzun emateko produktuak sortzen hasi ziren. Baina ekonomia nagusi den ekonomiaren ikuspegiak da, orain sortzen ditugu gaixotasunak, gero produktuak egon daitezen gaixotasun horiendako. Baina sortzen diren medikamentu horiek, produktu horiek, sekulan ez dute sendatzen. Egiten dizutena da gaixotasuna perpetuatu, ez luzatu ez. Ordan, ekonomia da, lehen esan dizutenan, etxeko ama horrena, edo bi gizon zar entzun ditueneak bideo batean batek esaten ziona zen aurreko krisi ekonomikoa eta bankuen krisia eta bankuen gezurra eta esaten zuen ekonomia, nik ez dakit zergatik konplikatzen dugun hainbertze gauza. Nahiko gauza naturala eta simplea da. Eta da, zuk daukazuna, alduzuna, neurri horretan bizi behar duzu. Nik balin baditut, balin baditut 4 euro, ezin ditut 10 gastatu. Ezin naiz konsumismo zoro batean sortu, ez? Eta haiek esaten zuten, nola eskatuko dut nik ikusten zituzten beren herriko gazteak lehenbiziko lana izan orduko kotxe erosten zutela. Eta esaten zuen, nik sekulan ez nuen egingo hori. Hole nahoko burutan etzen, baina bankuak hortarako prest daude. Bankuak hortarako prest daude. Eta sartzen zara menpekotasun dinamika batean. Bueno, eta pandemiaren kontua orduan ja hasi zenean, ikusi nuen, aspaldiko lehenbiziko niretako zen ikusi genuen, aurreko 2008ko, 2009koan etengabe, 21. mendea, hasi ziren esanez, munduko hurrengoko egoera larrialdiak edo gerlak izango zirela pandemiak, virusek sortuak. Eta nik horri sinesgarritasun gutxi ematen nion horrelako predikzio, futuristak, ez? Eta pixkat jarraipena egiten zenion, zeren garo, hasi ziren hegaztien gripearekin. Eta guk hegaztia ditugu. Horren lehen esan dizuetat, salmonelaren kontuarekin guk egiten ditugu autokontrolak, eta kakak analizatu behar ditugu 15 astetei behin, laborategi batean analizatzen dute, eta positibo ateratzen balin bada, soluzioa zein da. Eta hau da gaur egun ematen dioten soluzioa.
animale guztiak hiltegira. Hiltzen dizkizute animale guztiak. Positibo ematen bali badu. Orden gaude, beti labana lepoan. Eta albaiteruan neri ez da persona laguntzen didatena. Baizik eta etortzen den aldiro da mehatxu bat esaten dit. Kontuz, egin zazu dena ongi, zeren salmonela ateratzen bazaitzu, zure gazte guztia badoa ziltegira. Hori da, sistema honek egiten digun abelazkuntza. Hegaztien gripearen dako soluzioa ez da, etengabe iristen zaizkitzu mehatxuak, atera da munduan ez dakinon hegazti bat hilda hegaztien gripearkin. Kontu zibili batez ere hegaztiak kanpoan dituzuen abereak. Eta orden, karo, zer egiten duzu? Laborategiari lan eman, eta azkenean aseguratzen dituzu animaliak salmonela eta hegaztien gripeakin. Zeren etortzen bali bada zerbait, lehenbiziko agindua izan behar da, agindu sanitarioa, animaliak hiltegira. Gaixotasuna zabaldu ez dedin. Eta esaten dut, zu, gaixotasuna zabalduta baino askoz kalte gehiago egiten dituzten neurriak, aiba, dios! Ez alda egoera honekin harremana duena. Ez aldute kalte gehiago egin behar hartzen nahi diren neurriek gaixotasuna bera baino. Noski, hori da guk aldiero azkeneko hegaztien gripearen zabalkundiakin, beti gauza bera eta deskripzio berbera du historiak. Kontuz, sortu da foko bat ez dakinon. Hartu behar dira neurriak ja, eta zein da autoridade administrazio zuzenena, oberena, inteligentena, neurriak hartzen dituena azkarren eta drastikoen. Frantzian, erabaki zituzten, departamentu batzutan, hegazti guztiek hiltzea. Eta Frantzian, ekonomiaren indarra handia du hegaztigintzak, zenan dago gastronomi kultura handia hegaztietan, hazten dira pateak, hazten dira oilaskoak, hazten dira hazkuntza askoz ere zabalagoa, heterogeneoagoa da, eta aberatsagoa. Eta hartu zen erabaki hori. Orduan, hemen iparraldean, Elbe sindikatuak lagunduta, bertako ahate arrazekin lan egiten zuten abeltzain batzuk, neurri hauen kontra protesta egin zuten eta esan zioten ez zutela utziko bere hegaztiak hiltzera. Joan zen polizia, joan zen esto, baina baserri horiek izan zuten laguntza eta 300 bat lagun jarri ziren bidea mozten. Poliziak ezin izan zuten jende handik lekutu, jarri zituzten traktoreak, eta ate arraza hori salbo dago. Ate arraza hori hiltzen bali bazituzten denak, ja, desagertuta egongo zen ate arraza hori. Sartu zieten isuna, multa, epaiketa izan zen, multa abeltzainak libre gelditu ziren eta kargatu zioten multa sindikatuari, Elberi. Gogoratzen dut, ni hemen Donostian ikasi nuen, egon nintzen urte terdiz, 89, 90, ikasturtea, eta orduan ezagutu nuen Elhuyar Fundazioaren Zientzia eta Teknika aldizkaria, ez? Orduzkero, segitzen dut, fundazioko kide nintzen, aurten ja baja eman dut, ez? Baja eman dut Elhuyar eta Zientzian, baja eman dut Berrian, eta baja eman dut nire afiliazio politikoetan, ez? Eta orduan Zientzia eta Elhuyarren aldizkari hori jarraitzen nuen, eta gero dirulaguntza galdu zituelak Eusko Jaurlaritzatik fundazioko kide egin nintzen. Orduan hau gertatu zenean iparraldean, Ana Galarraga, albaitaria bera, eta Elhuyarreko eta Berrian pandemiaren gai hau eraman duena, orduan esan zuen oso irresponsablea izan zela bertako abeltzainen jokabidea. Osasun publikoa behar zela kasu egin eta neurriak hartu behar zirena. Oso arduragabea izan zela, eta nik esaten dut, hain arduragabea izan zen,
etzela ezer gertatu, ahateak ez zirela hil, eta arraza bat salbatu zutela. Pandemiaren asuntoa hasi zenean Ana Galarrari deitu nion. Begiran, Mikel Auzoar naiz, abeltzaina naiz, eta idazten ari zarenari buruz hitz egin nahi dut nik ere. Idazten nahi zen berrian, eta bar, eta gai honekin. Eta esan nion, bere, ni ez nahi zinor, zurikin eztabaida batean sartzeko, baina esan nahi dizut, aber, iturriak erabiltzen dituzunean, ez alduzun begiratzen pluraltasuna, aniztasuna, eta jende guziak esaten duena, edo esan dezaketena, aber, zientzia den bat, ukiezina, eta berak esan zaten, Elhuyarren irizpidea zela, iturri ofizial prestigiodunek jarraitzea. Elhuyarrendako sinesgarritasuna haiek bakarrik zutela. Orduan, Ez dute egiaztatzen. Hoi da, amen. Orduan ze esaten duzu? Orduan Euskal Herriko euskaraz egiten den zientzia zer da? Rockefeller eta Chicagoko eskola sortu zuen unibertsitateen eredu zientifikoa, laborategiak bihurtu dira korporazio multinazionalak, non jabe berak diren farmazeutiken jabeak, ingenieria genetikoaren jabeak, munduan lurra erosten ari diren korporazio berak diren. Eta gero ez da kasualidadea hemen Donostian dagoen sukursala, Harvardeko unibertsitatearekin biralgen xertoak sortu nahi dituen enpresa hemen dago, Donostian. Hemen zubietan egin nahi dute farmazeutika erraldo. 2017an egin zuten antza denez, eta kontrato bat badauka, atera zen xertoa egin aurretik, ja kontratuan 1.000 milioi dosi egitekoa. Eta esaten duzu, zerraro, hemen dago nanogune, hemen dago Physics Centers, eta zergatik da dena Bask dena da. Azkenian dira, sistema beraren, eta Euskal Herriko Unibertsitatea hor sartua dago, dira sukursalak. Zientifismo manipulatu horren sukursalak. Eta Miren Basaraz, mikrobiologia irakaslea zen, berrian idazten zuena, eta Ana Galarraga. Eta Miren Basarazek hidroxiklorokinari buruz idatzitako artikuloa, zen The Lancet, Inglaterran idatzi zuten artikulu horren oinarrituta, idatzi zuen hidroxiklorokina kalteak zituela eta esto. Espainolez ere berdin erten da, hidroxiklorokina. Nik esan nahi dut, orain ari nintzen Elhuyarren zientzia eta teknikari. Miren Basaraz berrian idazten zuena. Izango dena, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, medikuntza fakultatean, mediku berriak mikrobiologiaren erakutsiko diena. Etorkizuneko medikuei. The Lancetek idatzi zuen estudio baten berrian idatzi zuena, gero frogatu zen estudio falso bat zela. Etzela estudio zuzena. Hidroxiklorokinari buruz esaten zena, etzen erabaz zuzena. Zuk entzun nik ez nuen irakurri Miren Basarazen beste artikulu bat hori esaten. Eta geroztik segitu dut ikertzen eta esaten duzu, amen, esan dieten, idatzi dira koronavirusari SARS-CoV-2 buruz. Pandemian, milaka eta milaka artikulo zientifiko. Milaka. Zeren gain? Zertarako? Euskal Telebistak egin behar du programa bat orain koronavirusaren dako
dirua lortzeko. Bai, orain, urtero egiten dute gaixotasun batendako dirua. Nori eman bar diote diru hori, ikerketa egin dezan? Norendako da? Ba hori da, ez? Mundu garapena, teknologia, eta hemen Donostian duguna, horregatik zergatik Nekane Murga udan hasi zen esaten estado de emergentzia bat edo deklaratzen abuztuan hauteskundia pasatu eta gero eta hasi zen berehala. Bueno, ez dakigu nola joango den xertoen baina ni pentsatzen ari naiz, datorren udaberrian edo, behar bada, Eusko Jaurlaritzak esango digula mundua salbatuko duen xertoa Donostian egingo dela. Ikusiko dugu, denbora emanen diogu, ez? Bueno, itzuliz pixka bat pandemiaren asuntuarena. Esan dizuet, diskurso bera mantentzen dena gaztien gripearekin, ez? Fokoa agertzen da hemen, neurriak hartu behar dira, drastikoak. Eta Abel hazkuntza nola funtzionatzen du? Abere guztiak hil behar dira, eta hiltzen balin baduzu animalia, gaixotasuna desagertzen da. Desagertzen da. Ikusten dugu zein absurdua den, zein perbersoa den, zein zentzugabea den. Nik ikusten dut, gertatzen ari den guzti hau eta esto, beldurran oinarritu da, eta beldurra da irrazionala. Eta beldurrak gauza zentzugabeak egitera behartzen gaitu, eta sartzen gaitue absurduaren logikan. Etzazu galdetu sekulan zergatik. Zergatik, umeen galderak, umea izan behar genuen zentzu hortan bizitza osoan. Umea izatetik ez genuen utzi behar sekulan. Eta beti galdetu beharko genuen zergatik. Baina, helduarora iristen garen garai bat iristen da non ja ez dugun zergatik galdetzen, ez? Zer da, dena dakigula? Dena dakigula? Edo agian gure burmuina ja itxi da, ez dugut gehiago jakin nahi, ustez dena dakigula, eta ez dakigu ezer. Ez dizkigutelako erantzun asko eman, galdetu hori. Ez dizkigutelako guzti, investigatzen dio. Bai, ez, kendu... Bueno, ez dakit igual luzatzen nahi, joaten nahi zadarretatik, Bueno, orduan, aserratu nintzen ni komunikabidekin, eta ana esto deitu nionean, deitu nuen berriara, eta esanien egon nahi nuela beraiekin zuzenean. Berria laguna nintzen, arpidedua nintzen, eta akzionista nintzen. Eskubidea, baina zerbait esateko. Ez ziaten kasurik egin. Txotxolo bat. Baina baja eman dutenean, gure artean gerarekin, Martxelo Otamendiren korreo elektroniko bat hartu nuen. Eta esan nuen, orain emango diot biologo bati arrazoia. Persona baten gorputzaren organo sensibleena bere kartera da. Hau da, ez dizute kasurik egiten, baina baja ematen duzunean, berria lagun bat, arpidetza bat, gaina Nafarrokoa, Baztangoa, ostras, ez zaigu gustatzen. Gainera bada norbait, ezaguna da, tipo hau aekan aritu zen, euskara irakasle izan zen, eneko zuzendaritzan egon zen, ostras, bersolaria izan zen, ezaguna da, ez pixkat ez asko. Hostias, ez digu grazia hundirik egin. Esperoan nago, nerekin hitz egin nahi duten edo zuten hitz egin nahi, ez? Bueno, arrazoia eman nien, noski, esan nien, ez nengoela batera doz, berria, pandemia edo plandemia edo, bueno, honi buruz idazten ari zenarekin, eta eramaten nahi zion trataerarekin,
eta bertsioa ofizialaren dinamikarekin eta beldurraren dinamikan sartzearekin, inongo bertze ikuspunturik onartu gabe eta jakinta izan dena, zerbait idatzi nahi izan duena eta zentsuratu izan dena, ez? Bueno, orduan, historia hau hasten denean eta esaten duzunean ja 2003an hegaztien gripearen nola saiakera bat izan zen eta esan zuen, beraiek abisatu zuten eta justo zen 21. mende hasiera eta 20. mende bukaeran ja munduko osasun erakundea monopolizatzen nahi ziren esku beltz pribatuak. Ja Bill Gates sartua zen finantziatzen munduko osasun erakundea eta ze kasualidadea ordura arte 20. mendean, ez? Edo aitzinago etzen horrelako arriskuaren abisurik izan, ez? Kontuz, hurrengo gerrak, hurrengo krisiak, hurrengo holokaustoak, biruse sortuko dute. Eta birus horiek pasatuko dira animalietatik gizakietara. Eta konbentzitu zuten ekologismo alternatiboa. Esan zioten, nola biodibertsitatea galtzen ari den, nola galera ikeragarria den biodibertsitatearena, eta nola abelazkuntza industrializatu den erabat, ustiategi industrialetatik pasatuko da gizakietara eta globalizazioaren bidez zabalduko da mundu osora. Eta lehenbizikoa izan zen, hegaztien gripea. Zer pasatu zen? Zerbaitek ez zuen funtzionatu. Antza denez, hegaztien gripeak ez zuen gizakia hiltzen. Jendia etzen hiltzen hegaztien gripeakin. 2009an zerriena izan zen. Zerrietatik pasatu zen gizakietara, eta horrek sortu behar zuen pandemia bat. Zer gertatu zen? Ez zela lortu eta usaia hartu ziotela zientzilari batzuk edo mediku batzuk edo, eta lortu zen gelditzea eta desenmaskaratzea esto. Hori ja pixka bat, memoria balin badugu eta zer gertatu zen ikusiko dugu, estatu gehienek erosi zituztela antibiralak eta txertoak. Estatu frantziarran, parlamentuan, galdetu zioten osasun ministra zenari garai horretan, ja zergatik erosi zituen Tamiflu delako antibiral hoietatik 90 milioi dosi. Frantziako estatuan 60 milioi bizi ziren orduan. Ministraren erantzuna izan zen antibiral hori 2 aldiz hartu behar zela. Zenbakia kuadratzen dute? Ez dute kuadratzen, ez? Baina erosi zuten Frantziak, Estatu Espainiarak erosi zuen. Hau da, sortu zen pandemia bat, ez zen gaixotasunarik sortu, baina farmazeutikaek sortu zituzten irabaziak, xertoiek kadukatu ziren, erre ziren, merkatu beltzean sartuko ziren edo auskalo. Baina, zer pasatu da? Hori ikusita, ja pentsatzen genuen edo pentsa genezakeen, saiatu dira 2 aldiz, ez da biltza fin. Ez dira zuzenari. Ez da sinesgarria. Pentsa genezakeen. Munduko osasun erakundea desegin beharko zen erakunde hori. Lehen esan dizuten, nola uzten aldugu? Erakunde, mundu mailako erakunde bati.
Ez aldugu osasunaren jakintza nahikorik gure osasuna kudeatzeko. Ez, gaixotasun berri bat, ez ezaguna, zientziak ez daki zer den, jar ditzagun mundu osoko laborategiak hori ikertzen. Zer ari gara ikertzen? Zerbait ikusten ez dena, zerbait ukitzen ez dena, zerbait sinetsi behar dena. Ja sartzen gara sineskeriaren joko horretan. Ta orduan, klaro, hau hasi zenean ja, ni martxoan Txaloa telebistan esan nuen, eta erran nuen, hau, 3. saiakera da. Eta zergatik egiten dute? Zergatik? Ja ez da bakarrik. Klaro, orduan esaten zenuen, lehen esan dizuetan perbersio hori da. Farmazeutikak, ekonomia, kapitalismoa ongi ulertuta, gainik ez dut uste ongi ulertzen duguna, beharrak sortzetik azten da. Eta behar batzuk desegiten direnean sortu behar dira beste batzuk. Orduan, gaixotasunak sortu behar dira, medikamentuak egin daitezen, fabrikatu daitezen. Eta ja badugu monstru bat ereikia, gure egoa hazten duena, baina ikusten duzuna da, ekonomiaren, diru kapitalaren metaketak ez dituela, norbait ez duela asetzen. Zeren hori ja badute, esaten dugu, ez? Zertako izan nahi du nik aberatsago? Ez esan nahi duzu, hiltzen garenean diru guztia sobran izanen dugu. Baina ikusten duzu hor badagola zerbait, eta azkenean da gizakiaren gaixotasuna, gaixotasun nagusia, botere egarria, besten gainetik egon beharra, beste agindu beharra, jerarkia hori, besteak menderatu beharra. Azkenean, nik esan nuen, farmazeutiken industria, ekonomian handinetako bat zela, armen industriakin batera. Eta nola izan daiteke armen industria hain potentea, hain indartsua? Armak zertarako dira, defendatzeko edo erasotzeko? Armen industrian dagoen perbertsio bera, gerrak sortzeko, herrialdeak desegiteko, beraien ekonomia zureganatzeko, Estatu Batuarrek egin zutena, edo egin duten orain arte, 20. mendean, eta orain antza denez, sistema hori ez da erabili behar, eta erabili behar dira beste sistema batzu, baina beti ere, botere egarri hori asetzeko, eta jendea menpean atxikitzeko. Azkenean, globalizazioa uniformizazioa da. Uniformizazioa da pertsonaren ezaugarri nagusiak ezabatzea, kulturaren pluraltasuna, aniztasuna desagertzea, uniformizazioa denak izan behar gara aparatu baten menpeko gizaki berdinak. Harreman sozialak sare sozialetan emanen dira, pertsonaren lana ordenagailuaren aitzinean izanen da, eta beti kointziditzen du, gizarte zibilera pasatzen diren teknologia guztiak militarren eskutatik pasatu dira lehen. Denak. Nekazaritzan erabiltzen den herbizida eta abonoa gerretan du oinarri. Amerikarrek Vietnamean botatzen zuten agente naranja, da glifosatoa munduan gehien sortzen erabiltzen den herbizida eta gaixotasun gehien sortzen dituen herbizida, Roundup delakoa. Erabilitzen Vietnameko basoak erretzeko. La gente naranja esaten ziren.
Eta hori zergatik pentsazazuen noiztik ari diren laborategi militarrak lanean, zentro militarra lanean, arma biologikoak sortzeko ere. Orduan hemen saldu den eta ekologismoa konbentzitu duten teoria horrekin, hau da, animalietatik gizakietara pasatuko da, zoonosia izango da, eta gero esaten duzu, guazen erantzun zuzen ematera hipotesi hori. Hipotesi horri eman barzaion erantzuna da, aztegi industrialetatik, hegaztietatik eta zerrietatik pasatuko balin badira virusak gizakietara, erresa daukagu. Desagertu aztegi industrialak, hegaztien aztegi industrialak desagertu, zerrien aztegi industrialak eta itzuli lehenagokora. Baserritar bakotxak atzi dizala bere herrian, bere txerriak, bere gaztiak, bere animaliak. Akabo zoonosia. Akabo zoonosia. Zer pasatzen da orain? Hore berean Txinan egiten ari dira, abelazkuntzan ustiategi industrial handienak. Oraia egiten ari dira, aberentzako raskazieloak. Esan nahi du, lehenagoko aberaztegia ziren pisu bakarrekoak, ez? Baina, karo, logika industrialaren arabera da, espazioaren etekina produktibismoa intensifikatu. Zuk toki gutxi balin baduzu lurrean, emaiozu altura, ez? Orain ez pentsa goiko txerriak bekoak baino hobeak izango direnik, ez? Eta esaten dut, ekologo famatu hauek, gehien publikatzen dutenak, zoonosiaren teorian alde egiten duten guzti hauek, birologo divulgatzaile eman liezaiekete literaturaren Nobel saria, ez zientziarena. Defenditzen ari balin badira, Asiako ego ekialdetik etorriko direla pandemia berriak, zergatik ari dira nera ikitzen aztegi industrialak? Zentzugabekeria handi sartzen digute, umeen galderak egiten ez ditugulakoz. Eta orduan nik hasi nintzenean, guzti hau hasi zenean, pandemia hasi nintzen gehiago informatzen arlo guztietan. Osasun ikuspegia, ekonomia ikuspegia, eta esaten nuen, ni abeltzain bat naiz, hain naiz nire lanaren gauza batzuk guzten, nerone informatzeko. Joan nintzenean informazioaren profesionalen gana, Xorroxin irratira adibidez, gaur bezalako beste monologo bat egin nuen, bakarrik haien maskarilla zuten, eta orduan ez nakien, lo hartzen ari ziren, negargurea ematen ari zion baten bati, zerbait sinesten zuten, ez nakien ezer. Ez nuen aurpegiaren espresiorik ikusten. Komunikazio imposiblea da aurpegiak ikusi gabe. Eta hori onartu den hezkuntza, eta hor dauden hezkuntza ditu guziak, niretzako ez dira adituak ezertan. Aditu. Maskaria behartzen dizuten medikuak, niretzako ez dira mediku. Horregatik da, osasuna, askatasuna da, batez ere askatasunetik abiatzen da osasuna. Askatasunik ez badago, ezin duzu osasunik eskatu. Bueno, zoonosiaren ikuspegi hori defenditzen dutenak biologo eta ekologo haunitz, Elizondon topatu nuen bat, eta esatzaten Nafarroako Unibertsitate Publikoan bazuela biologo lagun bat. Eta esan ziola, zoonosia zela gaurko arriskua. Eta esan nion,
Eta laborategi militarrak? Ez dute arriskurik? Zoazten balin bazara aztertzen lehen esaten ditzumen zela, ni ez naiz kazetari profesionala, eta esanien irratiko hoiei esanien informazio bakarra ematen duzu eta beste batzuek ematen dizuetena. Eta zuek informazio gisa, zer egin behar duzu, ze autonomia duzue baztanen zuen egia bilatzeko. Papagaioa gara, bestek esaten dutena itzultzeko, bestek esaten dutena jartzeko. Ze autonomia duzue, ni ikertzen ari balin banaiz, eta uden esaten balin badizue, zergatik ez duzue zuek egin. Ez dugu denborik, ez dugu astirik, ezin da, ez dugu mediorik, ez dakiz zer badakiz zer, eta etika eta profesionaltasuna eta autoestima eta harrigarria da, eta gero ja sartzen gara joko horretan. Sistema informatiboen jokoan eta informazioaren jokoan, ez? Sinesgarritasuna. Zeini sinetsi, zeini ez, ez? Non dago egia, non ez, ez? Eta orduan, ez dakit Xorotxinen zer pentsatuko zuten, esan zidaten orduan. Eta orain zer egin behar dugu? Bueno, nik esan nuen, bi gauza, bat, ez lagundu, jendea beldurtzen, bersio ofizialakin, behar bada, eman zizue, notizia batean edo, baina ez Euskadi Irratiak egiten duena, egurra, baina orduero, sistema informatibo hori da zentzugabea, erabat, kontraproduzentea, eta beraien aurka eroriko zaie. Eta bigarrena, saiatu beste ahots batzuk, beste iturri batzuk, desberdin pentsatzen duen jendea esto. Hasieran, bale, saiatuko gara, egin zidaten elkarrizketa bat, hori, zuk entzun zenuena, bat. Gero, hoi nik eskatu nien telebistakoa ere. Hoi izan zen, atera zutena, eta pague, vamonos. Kontua da, sistema informatibo alternatiboa direla uste dutenak ere, gu berdin gara haientzako negazionistak. Eta konspiranoikoak, edo konsparanoikoak, batez ere paranoikoak. Hau da, enparanoiatu gara idea oker batean, eta ez gara hortik ateratzen. Bai, hoi da. Bai. Bai. Guretzat hori da imposible eta beraientzat dauda como... Bai. Bai. Bueno, azkenean, hoi da, ikertzen saiatu, informatzen saiatu, eta biologa katalan batei entzun nion, eta berak esan zuena, eta batek galdetu zidan, eta nor dakigu zeinek esaten duen egia, zeinek interesen konfliktoa, ez? Interesen konfliktoa. Hitz egiten ari denen persona hori, zer bilatzen ari da? Etekin personalen bat, lan egiten du norbaiten dako, norbaitek ordaintzen dio, norendako ari da, eske besterik ez dago, sinesgarritasuna hor dago. Ta gero, batez ere, informazioaren sekuentzia logikoan, eta zentzu komunian. Orduan, ni hasi nintzenean informatu nahian esan nuen, a ber, nola jokatzen dute gobernanteek, nola jokatzen dute komunikabidek, zein da horren kronologia. Eta zergatik gertatzen dira gauzak horrela, eta nola izan daitezke bestela. Zergatik da hau, zergatik orain, zer erantzuntzen dio, guretako kontagioaren teoria, virusen teoria, pandemien teoria, eraikitzen den gezurra balin bada,
egia non dagoen bilatzea tokatzen zaigu. Orduan, entzun behar diozu, batez ere, zentsuratua dauden ahotsei, eta historian zehar zentsuratuak izan diren ahotsei, eta begiratzazu ze paradoja, ez? Erabili duten sistema PCR-rena, hori asmatu zuena, da negazionista bat. Iraganeko negazionista da. Esaten dute joan den urtean hiltzela, 2019an. Energia nuklearra asmatu zuena, jakingo balu Hiroshima eta Nagasikokoa, behar bada, ez? Orduan, ikusten duzu ze paradojak gertatzen diren, ez? Baina ikertzen balin baduzu eta ikusten balin baduzu nola funtzionatzen duen farmazeutiken munduan eta batez ere eliteen fundazio filantropikoak nola funtzionatzen duten, ez pentsazazuen, ni ere ez naiz profeta nire etxean, Nik arrebari zaina dut, eta honi buruz ez dugu hitz egiten. Discovery Saluden arpidetu egin nintzen, eta utzi nuen aldizkaria baserrian mahai gainean. Utzi. Beretako, hoi da negazionisten revista. ¿Cómo? Ez que, karo, nik irratian esaten nuen, informatzeko, medio ofizialetik kanpo, bazagola informazio asko, eta entzun behar zela, bazagola zentsura asko, eta esaten duzu, ez gara kontziente, gu ez beste inor ez da kontziente, zergatik zentsuratzen den hainbertze interneten. Ematen du, internet dela askatasunaren eremua. Handuzu informazio guzia, eta gezurra balin badaude, dira gu bezalako paranoiko batzuenak. Gainerako guzia da zientzia eta sakratua. Radio Pirenaika entzuten genuen Frankon sasoinen. Bai. Entzuten genuen Frankon parte entzuten genuen ofiziala, baina ez genuen sinesten, gero entzuten esan, Radio Paris, Radio Pirenaika. Radio Pirenaika eta Radio Paranoika. Bai. Bai. Matematikak zer dute. Adibidez, nire PCR-ai, eundeko zazpia gertatzen da positibo. 5.000 PCR-ai, eta eundeko zazpia ateratzen da positibo. Baina, urte batetik bestea, hildako berberako zantatu matematiko bat. Jendurarekin, kuento hori, matematikak zinen aldera. Perdona, ¿cómo es el 50.000? ¿Es real? ¿Es mentira? Lo que nos contaron Hoi da importantena. Importantena neurri batean, eta da, niri ja lagunak, bueno, ez da gitain laguna diren. Baina, bueno. Bai, baina lepora salto egiten dizute batzuk. Lepora, Eta beti da gauza bera. Eta hildakoak zer? Ematen du zuk hiltzen dituzula. Eta bai duzu erantzuna izan bera, orainik ez naiz hasi. Lasai, orainik ez naiz hasi. ¿Qué dices una persona que te dice, sí, ¿qué pasa con esos 50.000 o 40.000? ¿Qué decir? Sí. Tú hablas de esto y quieres explicar errores médicos. Te ponen un poco, te quieren poner ese... Nik erraten diot. Nik ez dizut azalpena ematen al. Bai.
nik ez dizut erantzuna ematen al. Ez nik ez inor. Badakigu datoen erabilera mediatikoa interesatua dagoela beti. Beti. Datoak eta matematikei buruz jendea manipulatzeko erabiltzen da aspaldi hontan da ikerketak bezala. Da zientzia bezala. Gauza bera esaten gauza berari buruz ematen aldizkizut ikuspegi diferenteak. Datoak erabiltzen aldira horretarako. Gauza berari buruz. Zuk ez dakizu egia da, martxoan, hau aizatu zutenean, adineko jendea batez ere, normala baino gehiago hil zela. Baina horrek ez dut zer ikusirik, hildako kopuruekin. Azkenean, badakigu paniko egoera batean, perbertsio egoera batean, adineko jendeari sartu zaion beldurrarekin, askoz ere vulnerableago direla gaixotzeko. Pertsona triste bat, beldurtu bat, itxaropenik gabekoa, metabolizatzen dira gaixotasunak. Gizaki emozionala gara. Emozioak. Dena osasun sistema publikoa gero eta okerrago da. Gero eta okerrago. Hau da, ingredienteak zein dira. Izugarrizko panikoa, beldurra, psikosia. Jende adineko metaketa, zaharretxetan, Barcelonan eta Madrilen eman zena, zaharretxe pribatuetan, ez dakigu ze baldintzetan. Baina frogatu da, hau gertatu ondotik, baldintza txarretan izan zena. Eta gero ez dakiguna da, ze ingrediente gehiago dituen guzti honek. Hau da, paniko hori, ez da bakarrik, paniko eta beldur hori, etzen bakarrik gaixoengan. Baizik eta sistema sanitario oso hortan. Erran nahi dut, medikuek, erizainak, zeladoreak. Gero, pasatu zena gaixotasunari buruzko munduko osasun erakundeak nahitara kaltea gehiago egiteko eman zituen aholkuak. Debekatu zien medikuei beren ezagutza erabiltzea, lehen esan dizueten zuen autonomia erabiltzea, zuen autoestima erabiltzea, esanez. Arnaz gaixotasuna balin badau, SARS-CoV bat, bezalako bat, ari gara respiradero famatoiei hartzen, eta jendia hiltzen ari da. Ez zazu autopsiarik egin. Ez autopsiarik egin. Eta jende asko heldu denean, medicina de guerra. A quien le trato, a quien no. A quien le doy morfina. Hemen egin da eutanasia eskatu gabe, Hori ez da eutanasia. Eutanasia da norberak, ez da eutanasia. Hori da hilketa. Hilketa. Bai, geniz, bai. Horratela zen informe bat ere Medicos Sin Fronterasena edo... Bai. Egia da. Zarretxetan gertatutako guztian nola zeratzen dituzte... Hori da esaten dutena. Baina, hala ere, orain ere erabiliko duten argumentua beti gure kontra eta lepora saltatzeko da hildakoak. Hildakoak eta hildakoak. Bai, zen ja esaten dira. Bai, baina ja,
horrekin esan behar digute, atzo Euskal Herria Irratian Iruñean, eskatu nien, ni eta Mikel Lasarte eskatu genien, nahi genuela beraiekin egon, ez dugu erantzunik jaso. Eta esaten ari ziren, Urriako hildakoak duplikatzen zutela irailakoak. Eta gainera, pixka bat, bestela norbaitek esaten bazuen hildakoak beti daudela, baina inoiz ez digut esaten zenbat hiltzen diren, zenbat suizidatzen diren, zenbat bihotzeko dauden, zenbat minbiziekin hiltzen diren, eta horrein esaten digute zenbat hiltzen diren, eta dena direk COVID-19arekin. Zerengatik PCR egin dietelakoz. Eta horren Euskal Herrietako kazetariak, gurekin bilgura bat zuzenean egin nahi ez duen kazetari horrek, esan zuen, norbaitek esan zuela, badirela informazioak, ikuspegiak, eta estadistikak. Hau da, zenbakiek egia esaten dute. Esan nahi zuen. Estadistikaik irakasle bate jarriko balitu ikasle guziak estadistika lantzen. Claro, es que es algo que lo que comentabas, ¿no? A mí a veces, 50.000 muertos de que, y es el foco donde se pone, ¿no? Lo que no nos cuentan es el año pasado y años anteriores, la gente que ha muerto de gripe. Y luego, claro, es normal que te mueras, ves los picoletos en la calle, la mascarilla. Baina kontua da, Los viejos. es que zientziaren ikuspegi zuzena erabiliko nahi balute esaten pertsona bakoitza zerekin hilden, esan barko lukete, pertsona honi egin diogu autopsia, eta esan barko lukete, eta uste dugu, hil alzela, hau zuelakoz, hau izan zelakoz, hau izan zelakoz, eta hau izan zelakoz. ¿Tú no crees para nada que ha existido el SARS-CoV-2? O sea, no, Virusen teoria, virusen teoria da, birologoek, zintzotasunezak diren birologoak esaten dute, virus artifizialak, virus kimerikoak direnak, deitzen dut kimerikoak, biralgen hortara dedikatzen da, la terapia genika, batez ere ez egonkorra direla, batez ere inestableak direla. Bai, eske virus guziak. Virusen gezurra hori da, mutatzen dira. Eta mutatzen balin badira, ze zentzu dute xertuek. Bai. Orduan ze esaten dugu guk. Zergatik ez zuten lortu hegazien gripeakin jendea gaixotzea? Behar bada, beraiek ere esperimentatzen nahi ziren, eta ez zuten lortu virus artifizialek jendea gaixotzea. Behar bada, biralen saiakeran ez zuten gertu. Ontakoan ere ez, behar bada, baina badakite asko zilgarriagoa dela komunikabideen erabilera. Eta jendearengan duten kontrola lehen ez zutena. Orain algoritmoen bidez, modelo matematikoen bidez, gure sakelekoen bidez, gure sare sozialet ematen diegun informazio guzi horrekin, predeizitzen aldute askoz gehiago nola jokatzen aldugun estimulo batzen arrean. Orduen ja, virusa
ez du zergaten agente biologiko erreal egiazko kontrastatle bat izan, baizik eta nahikoa duzu esatea virus hori dela gaixotasunen arrazoia, eta gero jendea hiltzen ari dela horrengatik esatea, ikusi dute gezur bat eraikita sinetsiko dugula. Horregatik esaten da, Goebbels propaganda naziak esaten zuena, gezur ez da bakarrik gezur osoa esaten, egiaren zati handi batzukin esaten, horre esaten da, gezurra egoki esanta, egoki, gezurak esaten jakin behar da, zuek esan dizuzue gezurrak, batzuk hobea dira, batzuk hobea gara gezurrak esaten beste batzuk baino, batzuk egia esan egoki esan behar da gezurra, eta behar den aldi guzietan. Behar den aldi guzietan. Behar den aldi guzietan. Euskadi Irratia zer egiten du? Informatiboan. Tak, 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 guzietan. Behar den aldi guzietan. Tak, tak. Zer badakigu orain? Badapigu, xertoak. Mesfidantza izan behar dugu, informazioa balin badugu xertoietan zer dagoen, eta ez da kasualitatea, 5Garen edapena, zabalkundea, espansio, 5G izatea justo aurten. Orduen hipotesiak hortik doaz, jendea beldurtu, ikaratu, beraz, gaixotu, emozionalki, vulnerableago egin, xertaketa masiboak, ni topatu nituen bi gizon, ez zirenak xertatzen, eta nona zoaz? Gripearen xertoa hartzera. Baina medikuak aholkatu dizu, baduzu patologiaren bat, badakizu nola funtzionatzen duten gauza hauek? Ez, bakarrik badut adin bat, eta xertatu behar dut. Ez da esan edu, baina hori zergatik da, beldurragatik. Badakigu ingrediente bat. Bigarren ingredientea, beldurra. Xerto susmagarri bihurtzen nahi dira. Eta gero zer esaten du radiologia medikoak. Entzun duzen medikuren bat, radiologia medikoak, elektromagnetismoak zer agin izan dezazken osasunean? Mintzatu balin bada norbait, zentsuratua dago, tabulo da, baina radiazioak erabiltzen direnean medizinan, zu bakarrik sartzen zara gelan, bestea kanpoan, eta bere garaian horri buruz zerbait gutxi balin badakit, nizan itzen ingurumen zinegotzia Baztango udalean, eta enkargatu genuen estudio bat, bertako antena guzien estudio bat. Zamudio Teknologia Zentroko robotiker enpresak egin zuen. Ordene, bertako ingeniariak eman zidan azalpena zen, telefono mugikorrak, hori izan zen gutxi gora bera, 2001 urtea edo hola, irradiazio ez ionizanteak zirela, eta beraz, osasunean, bakarrik eragin termikoa zutela. Gorputzengan, baina nik esaten dut orain, eta eragin termikoa zer da? Zer da beroa? Energia. Zure buruan energia eskatzen balin bada, erreakzio kimikoa dago, ez da zientzilaria esan bat hortako, da zentzu komuna eta logika. Orduen, esaten balin badizu, eragin termikoa duela, eragina duela baieztatzen ari da.
Hori da ikertu behar dena. Beraiek esaten zuten, eragin termikoa dago eta ez dago gehiagorik. Baina, klaro, esan zidan aldi berean, orduko teknologiak, garai hortan, telefonoa bakarrik deitzeko balio zuten. Baina, etorriko zirela, bertze frekuentzia batzuk, eta antena gehiago jarri beharko zirela, ingenieria telekomunikazioa garatzen zuaien neurrian. Eta orduan posible izango zirena argazkia bidaltzea, eta behar bada bideoak ere bai. Non gaude orain? 2020an? Orduan gure aurpegira badakigu, oso prediziblea da, ze izango eta horregatik, Jose Luis Sevillano hau, mediku hau, Frantzian esaten zuen, kontu zibili, olatuak, kostakoa zaretenean, zegin nola funtzionatzen duten olatua, baina olatuaren kontakizun honetan, izanen direlako zildakoak, eta erabileko dutelakoz, hau dena kuestionatzen dugunen aurka. Matxakatzeko, isolatzeko eta baztertzeko. Es kurioso. Kuriosoa da. Begira, galdetu zuten Edurne Egino, Euskal Herria Irratian, da Nafarroako Ospitaleko medikua. Aber zergatik Nafarroan zeuden datu txarragoak Gipuzkoan baino. Edurne Egino esan zuen, bai, eske badakizu, Navarren fiestas, tamen festak, hori da zientzia. Asintomatikoen gauza hori, da perversio bat medikuntzarena. Ta da, el mismo bio, eta perversioa da, gu gara agente kutsatzaileak. Gu gara agente kutsatzaileak. Orden, akabo jendartea, akabo sexoa, akabo gizakia, akabo dena. Ez esan nahi dut, baina gu agente kutsatzailea bada, akabo bizitza. Bizitza. Baina eske logika horrekin, bizitza ulertzen balin badugu, persona agente kutsatzaile bat dela, berez dakigunean herbizida denean agente kontaminantea, berez zigarroa kontaminatzen ari zaizunean badakigunean, berez dakigunean zer kalte egiten aldigun, pozoi bat jaten balin badugu edo elikagai txarrak hartzen balin badugu, berez dakigunean persona bakoitzak zer egiten digun kalte gure osasunean, zu badakizu alkoholak, ze alkoholek kalte egiten datzun, eta hala ere pentsatzea, PCR positiboa eman duen bat kutsatuko zaituela, da irrazionalitatearen eskemaren menpe egotea. Orden, zientziak esaten bali dut, demostratu dutela asintomatiko batek kutsatu zaituela. Zientziak demostratu ez duenean virus hori reala den, artifizialki sortua den, zer den. Bueno, baina, bai, guzti hori argi, baina ez dakit zer antzen. Denbora, ezke zain duen barritugu denborak ere gero beste ponente badalako programa barruan goaz. Jarraituko du gaiarekin eta... Bueno, posten naiz, honat etorri zanaz, Donostira etorri eta maskariari gabe egotea posible delakoz, Osasunaren nik uste dute ikusi dugula azkenean zein importantea den osasuna izateko
askatasuna eraikitzea, eta ohartu garenez hau guztia ez dela arrazoirik gabe gertatu dela jendarte hau, zibilizazio hau norabide batean garapenaren izenean eraman nahi gaituztelako, ardura dugu askatasunetik, osasunetik, jendarte berri baten proiektua gauzatzen, ez? Eta hortan dute zentzua miselioek, eta hori jendearen gandik hasten da, eta orduan guk ez dugu garai gogorra hauetan, gure buruan konfidantza izan, lehen esan dizuten autoestima, informazioa, kontrola, autokontrola, zeren lepora salto egiten digute, eta datuak erabiliko dituzte, hildakoak, gu deskalifikatzeko, baina gu lasai. Guk egia bilatzen dugu, zintzoa gara, jendearengan konfidantza dugu, sinetsi behar dugu, bertze komunitate bat, bertze jendarte bat eraikitzen alduguna, eta egiaren bilaketa edo jende guztiarendako balioko duen sistema bat eraiki nahi dugula. Eta gu bezala, munduan izanen dira miselio gehiago eta jende gehiago, eta orduan, animo, eta aurrera egin dezakeguna egingo dugu, gehiago ez, eta ez garena da ito behar, ez garena da beldurtu behar, ez garena da haien jokuan sartu behar. Gu gure ritmoa segitu behar dugu, gure dinamika sortu behar dugu, gure agenda izan behar dugu, beraie dute beren agenda, guk izango dugu gurea. Eta pixkanaka egingo dugu aurrera. Zeren hau ez da bukatuko pandemia bukatzen denean, hau ez da bukatuko xertoekin, honek segituko du, eta guk horregon beharko dugu. Osea, bastante Donostira etorri gara, animoak ematera, gainera jakinta, zein hurbil gauden, nanogune eta olako tokietatik, baina pentsazazue, medizinak zenbat aurreratu den, lortu dela jendarte gaixo bat. Pentsazazue tximinoak libre daudela mendietan eta basoetan, eta jendea evoluzionatu duen gizaki inteligentea hirietan maskariakin esklabizatuta dagoela. Hori da zientziaren garapena, eta saldu diguten garapena, eta ikusi dugu gu garela pena ematen dugunak, ez? Es un sistema autodestructivo. Orduan, garbi dago, ez? Gehiago izan behar dugula gure autonomiatik, gure gaitasunetatik, eta eraiki behar dugula mundua ez zentralidade batetik, ez toki batzuetatik, baizik eta komunidade, herri eta persona diferente gandik, ez? Orduen, mil esker eta nahi duzuen arte.